Eusko txapelketa, naiz eta selekzioarekin harremanik, gerra guztua beti izango da. Aupa Orio! Hotxak izango dira gaur, eta aurrenak eskerrak eman, desmondo dengatik. Gure horreko berezimendu dela, azkenare eskerera ez dira. Bigarrena, eskerrik asko bai. Ze beti eman dizkigu animo asko, eta hori egin. Gero, proban barrena, batez eskerrak eman, beti egin da. Bukatzeko,